Sarian zehar, Edozein proiektu hasteko orduan, arraroa da zehazki jakitea ze ibilbide izango duen, arrakasta izango duen edo garrantzitsua izango den. Denbora aurrera egin ahala, erraza da gure perspektiba galtzea eta proiektuan lortu duguna ez balioestea. Guri ere gertatzen zaigu batzuetan, pentsatzen dugu programa ez dugula inorentzat egiten, ez ditugula aldaketa interesgarriak egiten edo gure helburuak ez ditugula lortzen, helburu garrantzitsuak. Hala ere, zenbaki biribiak iristen direnean, adibidez laugarren hau, uste dugu egokia dela balantzea egitea gure historiari balioa emateko. Urrian gainera, 15 urte jarraian beteko ditugu antenan, beraz gure ospakizuna aurten bikoitza da. Horregatik, gure historiari errepaso berezia egin izan nahi diogu. Zuzenean grabatutako programa honetan, Lapa Herreratik eta publiko zoragarri honekin, ongi etorri sarean zehar 400. programara. Astera goaz! Bueno, esan bezala, ez dizut aurkeztu, por cierto, Borja Arbosa, hemen daukagu, arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Eta Inigo zendino naiz, aurkezpenak egin behar direlako. Claro, programa prestatzerakoan, azkenengo 389 programa horiek birpasatu ditugu, eta, gauza interesgarriak agertu dira, haien artean, azalduko ditugunak gaur. Baina, hori birpasoa hasteko, bai, grafiko bat prestatu dut. Ojo grafikoarekin, bale? Grafikoa prestatu dut batez ere ikusteko hemen 3 aro oso argi ikusten direla. Alde batetik, lehenengo 3 denboraldi hauek, kaosa, pilotoak, frogak, en fin, hemengo programak, lehenengo 110ak, poco mierdo, Gero, bigarrena, ja pizkat orekatu ginen, ikusten duzue 2013-tik 2018-ra denboraldiak erregularragoak direla, 30 programa hemen bat aldatu genuen denboraldi batetik bestera, baina, bueno, ondo. Hemen gauza interesgarriak egin ziren, esperimentuak egin ziren, baina ja pizkat fundamentu gehiagorekin. Eta 3. 2018-tik aurrera ja erabaki genuen 2 astetan behin egitea programa, eta denboraldi bakoitzean, 20 programa. Perfecto, estupendo. Una fantasia. Eta, de hecho, gero ere ikusiko dugu ze momentuan gertatu zen, baina momentu horretan ere bideoa sartu genuenez, pues ja, gauza asko iruditan daude. Ez dagoena iruditan, por cierto da, 2010-ra. Borja, zu ze zenden egiten 2010-rean? Unibertsitatean nengoen legea eta karrera egiten. Momentu hortan, uste dut teknologiaren arloan ez negoela nahiko murgilduta, eta ez da ere, irratia beti neukan gustoko, baina irrati programa bat egitea ez da pentsatu ere. Hor spoiler bat egin duzu. Dena den, uste dut, inoiz ez dudala kontatu, edo ez dizudala kontatu zuri konkretuki, nola sortu zen sarean zehar. Claro, batean azten da programa hau, nire mobidekin eta bar, gainera monologoak egiten, baina nondik dator sarean zehar. 2009-an, urte bat baino lehenago, deskubritu nuen iTunesen konkretuki horrela, por casualidad, Euskal Digital deitzen den, hobeto esan da, FM bidez emititzen zuen hori bai, irrati bat, teknologiari buruzkoa zena. Orduko zuzendariari idatzi nion, Rafa Martínez deitzen dena, eta proposatu nion euskarazko saio bat egitea posible zela eta interesgarri izan leikela. Bere erantzuna, gutxi gora bera izan zen, zuk egiten baduzu, guk emitituko dugu. Claro, ni irratsaio bat egitea, que me estás contando? Imagina zuek, ni 15 urtekin pentsatuz, podcastak egin ditut,
hori ondo dago, ez da zaila izango. Una mierda ez da zaila izango. Puta ideiarik ez programak egiten, baina, bueno, sarean zehar jaio zen. Programanetan ere, birpasatu nahi dugu, aro hauetan edo urte hauetan egon ziren protagonistak, adibidez, aurpegi hau suposatzen dut ezagutzen duzuela, azken urteetan berrietan agertu delako Julian Assange. Bere momentuan Wikileaksen argitaratu zuela, Estatu Batuak egiten ari zituen milaka gerra krimenak eskututako maniobra diplomatikoak, ilegalidades en general, eta momentu hautatu dut, ez gu bereziki edo ni bereziki ondo tratatu nuelako edo ez, baizik eta uste dut momentu hau kasetaritza egiteko modu aldatu zuelako, momentu honetan arte edabide tradizionalak informazioa prozesatzen eta argitaratzen zutelako, batean Wikileaks agertu zen, eta batean webgune batean agertzen dena, importantea da, egia da, eta gainera, argitaratu behar da, ojo cuidao. Ni gogoratzen dut, arlo horretan 2009, 11, hasi zirela agertzen medio digitalak, sare sozialetan jendea azten zen sartzen, hasi zen Facebook, Twitter, eta hor agertzen ziren, eta jendea hor sartzen zen baita ere, telebistan edo medio tradizionaletan aurkitzen ez zituen berriak bilatzeko, eta ikusten genuen, ni gogoratzen dut freskura deitzen dioten, ez? Freskura gehiago zeukaten iturri horiek. Bai, hori se nos ha podrido un poco, zane dut, hortik ona, informazioaren balioa edo kredibilitatea edo deitu nahi duzun bezala, pizkat aldatu da, pizkat nahiko, bueno, en fin. Baina, bueno, bai, ja komunikabideak ez zuten interneten pasatzen zena anekdota bat bezala hartzen. Por cierto, epoka honetan, ere, gu sarean zearen, ideia zoragarriak izan genituen. Adibidez, Gabonetako berezi bat egiteko, Gabonak heltzen dira, programa berezi bat egingo dugu, eztabaida bat, Mac versus PC, super original, vamos, una cosa tremenda. 2011 ere hautatu dugu pertsonai bat nahiko importante desagertu zerako 2011an, dela Steve Jobs, baseukan pankrako minbizi bat, bera ez zuen ondo tratatu nahi, eta azkenean, 2011ko urrian zendu zen abuztuan bere kargua uzten, orduan nahiko denbora gutxi pasa zen. Steve Jobs desagertu eta Appleko izarrak izan ziren Siri, que sigue siendo una castaña, sinceramente, lehenengo Apple Maps ikusten duzu zen mapa honak daukan aplikazio hau, eta iPhone laua, dela eskuarekin eustean estaldura gartzen zuen lehenengo mugikorra. En fin, una maravilla. iPhone laua zen. Gainera, hori, juizio horrelako epaiketa kolektibo batean sartu zuten Apple, indemnizazioak egon ziren, denetarik. Gure partetik, 2011 lehenengo denboraldia bukatzeko, Euskal Encounterren programa berezi bat egin genuen. Programaren bideoaz daukagu, momentuan ez ziren italdiak bideoan grabatzen, baina bai, antolatzaileek eskatu ziguten laburpen bat egitea. Ezkerrean Zersa eta eskuinean Mortanauta izan zirela garai hartako bi kolaboratzaileak, baita ere, bere momentuan lan oso ona egin zituztenak eta eskertzen diet lehenengo urte horietan nirekin egotea sarean zehar martxan jartzen, baina bueno. Lehenengo momentuan, zeure kabuz, eta inoen laguntzarekin modu permanente batean, gutxenez. Kolaboratzaile bi hauek noiz behinka atalak egiten zituzten eta bar, baino ez gehiagi. Programa asko eta asko ziren, nire monologoa, eta hori esen bereziki ona. Horregatik, 2013an murgiltzerakoan, gauza nahiko positibo bat gertatu zen gure programaren historiarako.
argazkia ez da positiboa, argazki hau da terrible, baina bueno, argazkiaz aparte, zu ikusita dukazu argazki hau? Bai, eta gogoratzen dut, eta posea, 80ko hamarkadan serie poliziaka hori egiten dutela. Argazkiaren historia da, momentu honetan 2013an hasi ginela Siberia FM irratian emititzen, Gasteizen gainera grabaketak maiz egiten genituen hor, eta norbaiti Siberia FM-en iruditu zitzaion ideia ona taldekide guztiei, irratiko taldekide guztiei, argazki profesionalak egitea. Superprofesional. En fin. Maite dugula Siberia FM? Bai. Ideia hau ez zela ideia ona izan? Baita. Hori egia da. Baina egia esan da, aukera eman zuen ni momentu hortan Gasteizen nengoela, ja karrera bukatuta, baina masterra egiten ari nintzen abokatu kolegioan, eta Gasteizen bizi nintzen, eta esan nuen, bueno, zergatik ez, beti da nik gustoko izan dut irratia, bere programa entzuten hasi nintzen, eta... Orduan ikusi ez? Ikusteko ez zegoen aukerarik, baina bai entzuteko, eta kuriositatea da, etorri nintzela programa bat bakarra egiteko, 113. programa, elkarrizketa bat, eta ja, eta hori ikusita... Gogoratzen duzu gaia? Bai, Kukien legea. Kukien legea izan zen. Bai. Eta hori egin genuen hor, Siberia FM-en. Bai, estudio horretan. Eta, klaro, momentu horretan, gubio konturatu ginen, binomio hau errepikatzea ideia ona zela, batetik programa asko zera kargarriagoa egiten zuela, beste ahots bat izatea, eta konkretuki bere iritziak izatea, eta bestetik, lehen esan duzuna, zu baita irratiarengan eta teknologiarengan interes pixkat zeneukalako? Bai, batez ere irratiarengan, baina baita teknologiarengan betian izan naiz fan acerrimo irratiarengan, batez ere kirol irratiarengan, baina hori beste historio bat da, zudakizuna. Baina, bai, beti izan dut gusanillo, ez? Ni kasetaritza baita ere naukan aukera bat bezala, baina azkenean, Borja, kontatuko dugu. Ze esan zizun, zure amak esan zenionean kasetaritza ikasi nahi zenula. Que ni de coña, efectivamente. Periodismo ni borracho. Bai, kasetari frustrado bat naiz, eta honekin el gusanillo era jate, venga, ya. Orduan, hasi ginen gauzatxoak egiten, adibidez 2014an gauza berriak frogatuz, argazki hau baita eskez la polla. Argazki hau Gasteizen ere gertatzen da, Araban Counterrean, Araban Counter lehenengo edizioan, irarera den arenan gertatu zena, eta ikusi behar duzuen detaila da, ni hor manta bat daukadala hanken gainean, irader arena horretan dela un híbrido monstruoso 60 plaza eta saizkibaloi zelai artekoa, ez dauka isolamendurik, hau da, ez dira paretak, dira rejilla directamente, bero sistema badaukate, goitik datorren bero sistema bat, baina, klaro, hanketik hotz guztia sartzen da. Emaitza, hori, egun eta gau osoa eserita mantarekin, Inigo, arreta desbideratzen ari zara del todo. Zeba? Ni ez naiz mantan fijatzen, gure aurpegiak ikusten ari naiz. Bai, gure aurpegiak baita. Zuta biok bizarra utzi genuen, ez dakit argazki hau ikusita gero, baina baita ere badago un antes y un después, bizarra, zuta biok egin dugulako, utzi genuelako. Bueno, eta zure aurpegia konkretuki ez dakit nora begira nirea super serio, argazki honen egilea Mikel Carmona da hemen dagoena, eta bere kulpa da argazki hau existitzeaz. Bai, kreditoa. Osondo. Baina hori esen txarrena izan zen, esan genura, encounter batean egonda, merezi du Sabino San Vicente, encounterren koordinatzailearekin hitz egitea eta elkarrizketa bat egitea, zuzenean, gaueko 10:00 gure postuan, gisa honetan, la entrevista de la mesa camilla. Osea, hori izan zen,
ikusteko eta entzuteko gauza bat. Gainera, Borjak ez zuen, bueno, ikusten duzu eserlekoa, baino kaskoak jarri genion Sabinori, orduan Borjak ez zuen ezer entzuten, lekuko megafonia nahiko indartzu zegoelako, eta gainera uste dut hori bigarren edo hirugarren fila dela, bueno, desastre bat. Niretu nion la entrevista pelimanta. La entrevista pelimanta, bueno, berdin. Elkarrizketa hobeagoak egin ditugu, baino egia da horrela lehenengoa eta azkena izan zen baita. Ezen azkena eraben konter izan han bi gehiago egin zirelako, bata megafoniarik gabe, gauean megafonia kendu behar zutelako por un vecino cabrón, eta, en fin. Bueno, arrazoia zeukan eta hor zegoen araudia bere eskuan. Zeukan. Guztia esan behar da. Beste argazki bat ikusiko dugu, gainera gure historiarekin erlazio asko daukana. Badakizue nor den hau, ziurrenik ez duzue jakingo nor den hau. Tipo hau deitzen da Genaro García. Bere momentuan GoWex sortu zuen, GoWex izaleke ikusita izatea, hirietan doako wifi zerbitzuak eskaintzen zituen enpresa bat zen, batez kioskoetan eta bar implantazioazko izan zuen Bilbon adibidez, eta claro, Genaro Garziaren historia eta gurea bat egiten dute, tipo honek deskubritzen denean bere inbertitzaileak bueno, estafatu dituela. Fraude bat zela guztiz enpresa hori. Kontu faltsuak aurkeztu zituela eta iruzurra ezagutu zen Gotham City Research enpresa batek, horreako inbertsore analiziaren enpresa batek zera, historia hau argitaratu zuen. Historia honetan interes gehiago baduzue jakin dezazuten podcast bat jarri diotela pertsonai honi, GoWex, deitzen dela podcast hori. Baina historia ez da interesgarria, gure historia da interes gehiago daukana. Urte honetan, dela 2014an denboraldiaren bukaera egingo genuen Xabi Unanuerekin bere momentuan Euskadi Irratian abildua programa egiten zuena. Elkarrizketa hori ja prestatuta zegoen, grabatuta zegoen, esen aktualitatezkoa, orduan denboraldiaren bukaera ja grabatuta zegoen kasu hau agertu zenerako. Eta bapatean Borjak esaten dit, begira, hau interesgarria izango da, no seke, ni, baino ideiarik ez nuen imaginatu gainera hainbeste zurrumbio sortuko zela, eta esan genuen, bueno, Express bat egingo dugu. Express bat, Express formatua egiten genuen 2012-tik, hori berri txikiagoak komentatzeko, edo udan zerbait sortzen zenean komentatzeko tabar, eta... Normalean udan ez da zer pasatzen, baina bueno. Eta Express bat egin genuen, Gotham vs. GoWex deitzen dena, ja mitikoa bilakatu dena, eta hortik ez dakit zenbat urte, pare bat ziur, koina honekin jarraitu genuen. Batez ere sintonia. Hori ja... Sintonia gorazteko beste momentu bat izango dugu, baina ezke ni hilabete guzti hori, ustaia konkretuki, pasatu nuen berria entzuten nuen edozein momentuan irratietan GoWex, eta ni pentsatuen GoWex... Eta ja horrela jaio zen sintonia. Baina hori beste momentu batean entzungo dugu. Genaro, por cierto, 10 urte baino gehiago daramatza epaiketa zain. Ez dakit zergatik konkretuki, tipo hau ez dute atxilotu, gainera berak esaten du, 18 urte leporatuko nauzue, perfecto, empiezo mañana. Baina ez diote kartzenan sartzen, por lo que sé. Beste urte bat, 2015 eta beste protagonista batzuk ikusiko ditugu kasu honetan, eta historia hau, Bilbo hiriaren historia kontatzeko hasiko gara Euskal Digitalen historia betez. Euskal Digital 2014an FM-ko emisioa eten zuen eta internet bidez soilik emititzen pasa zen, orain arte emititzen jarraitzen duela. Orduan, momentu horretan, ni esan nuen, Bizkaian FM emisioa ez galtzeko, bilatuko dugu beste irrati bat.
ez asko jaso nituen, egia esan da, baino esango nuke baiezkorik oberena jaso genuela zela Bilbo Hiria irratikoa. Bilbo Hiria irratia, egia esan da, ni ez nuen ezagutzen de ignorantzia pura, 30 urte baino gehiago daramatzate uinetan, baino ni ez nuen ezagutzen, eta, bueno, email bat bidali nien, a ber, eta email horretatik bilera bat egon zen, eta bilera horretatik, bueno, bilera eta janari bat, por cierto, ordaindu zutela janari bat, puta madre. Ez da bakarri Bilbo Hiria, ez que daukate hor tremendo tinklao, kafe antzokiarekin eta euskaltiagerekin. Zenbat gara elkarteko zati bat da Bilbo Hiria, orduan gauza nahiko dauzkate. Eta, bueno, hor momentu horretatik ona, direla ja 10 urte, gure bideak batu ditugu, hori Bilbo Hirian ere emisio izateko, eta badakit, pertsona batzuk entzuten dutela sarean zehar, Bilbo Hirian argitaratzen denean, astelenetan gaueko 8etan, por cierto. Esan dut, bidelagunak topatu genituela, eta ziurrenik bidelagun ezin hobeak beste irratietan, eskaerak egiterakoan, edo proposamenak egiterakoan, batzutan eseskoak jaso genituelako, beste batzutan galdera asko eta zentzurik gabeko galdera asko. Batean konkretuki gogoratzen dut, galdetu zigutela zergatik ez genuela gai batzuk perspektiba konkretu batekin kontatzen. Hori Bilbo Hirian, eta horrela esan behar dut, ez da inoiz gertatu. Iruzkinen bat edo zerbait esan badigute izan da hobetzeko, eta gure programa guk egin nahi dugun bezala beti errespetatu dute, eta hori ere azpimarratzekoa da. Ni benetan eskertzen diet bere momentuan egin zuten apostua gure partetik, baita ere nahi gehiago eta bizi gehiago eman zigula programa jarraitzerako momentuan, eta benetan, ni oso eskertuta nago Bilbo Hiriaren parte izatea. Eta ez bakarri, ni ziur nago beraien atzean etorri diren beste hainbat txiki edo ertainak diren beste irratiak, baita ere sartu direla beraien atzean ikusterakoan hor proiektu honetan apostua egin zutela. Bai, gainera, Bilbo Hiriaren partetik baita Arrosasarean zatitxo bat daukagu, eta Arrosasarean daude 20 piku irrati baino gehiago euskaraz emititzen dituztenak Euskal Herria osoan, eta badakigu ere gure programa emititzen dutela irrati batzuk baino benetan, esaten dizuet, hori, errespetu askoz eta batez ere hori gure programa gu egin nahi genuen bezala emititzen dutela, galderak egin gabe. Gainera, programa entzuten baduzue, haien ikuspuntua eta gurea, kasu askotan, batera doazte, en fin. Bueno, eta ez hori bakarrik orain kontatuko duzuna, beraien eskerrez eta beraien kolaborazioekin hasi ginen turne egiten, ez dakit zenbat lekuta juten, batzuk beraiekin, batzuk ez, baina askotan, hau adibidez, egin genuen kanpoan beraien eskuz. Hau uste geroago izan zela 2017an edo horrelako... Beraik zeukaten ospakizun bat eta gonbidatu... Ekimen berezia egin zuten aldarrikatzeko, por cierto, oraindik ez dagoela konponduta, bere lizentzia ematea. Irratiko lizentziak suposatzen da, gobernuak ematen dituela noizbehinka, baina noizbehinka hori Euskadin bilakatu da, duela 30, guztut ja direla 40 urte baino gehiago, ez direla lizentziak ematen, ez banago oker, orduan dena den, en fin, hainbat urte egotea espazio hori banatu gabe hainbat proiektuetara emititu nahi dutela legalki eta bar,
hori zentzugabekoa izaten jarraitzen du, eta hor jarraitzen dugu. Turneari buruz, esan duzu, argazki hau baita, tremendo. Esan duzu turnea egin genula, batez ere 2015an eta 2016an programa asko egin genituen estudiotik kanpo, argazki hau da Bilbao Web Festean, Paraninfoan, EHUko Paraninfoan egin zena, ez oso leku polita, baina hor egin zen, baina ez daki zenbat programa grabatu genituen estudiotik kanpo, Gasteiz Maker Day, Euskal Encounter, eta, por cierto, 2016an, gero joango gara beste kontu horretara. Urban zientzia deitzen den ekitaldi batean ere egon ginen. Donostin. Konkretoki, hau ikusten duzu, zutituko naiz berriz. Barkai dazue. Ikusten duzu hemen dagoela zubi bat eta hemen beste zubi bat. Iztueta kaleako zubia hor izkina batean jarri zuten zera garpa hau eta hor egon ginen programa egiten. Ondo esan dut, hori ez da existitzen. Zubi hori bota dute eta azpiko pasu bat egin dute, orduan, bueno. Baina ni goratzen ditut, pilo leku zuk ez dituzunak batu. Bueno, bekan, bi mejak deian egon ginen bi urtetan baita ere. Egon ginen bi urtetan. Bi ez, Hiru izan ziren. Goratzen dut, 14 eta 15, ez dakit 16an. Eta 16an baita, de hecho, argazkiren bat dago hortik, baina ez dugu jarri. Askuna zentroan goratzen du, baita ere. Askuna zentroan? Programazio umeekin egiten zen ekitaldi batean. Askuna zentroaren atrioan egin genuen programa bat. Hori deitzen zen, ez dugu gara. Scratch ez daki zer. Gure webunean daude guztiak, baina ez dugu goratzen. Ez que guztiak goratzeko. Gero sakonduko gara baita urban zintzako zeran, baina 2016an, por cierto, ez baduzu gogoratzen, mugikor hauek estanda egiten zuten. Samsung Galaxy Note 7ak dira eta baterietan arazo bat zeukaten barnean bero asko sortzen zituenak. De hecho, bi fabrikante izan zituzten baterientzako eta bietan estanda arazoak egon ziren. 2,5 milioi unitate kendu behar izan zituzten eta 2016ko urrian ekoizpena okantzeratu zuten guztiz. Honi esker, por cierto, orain bateriak asko seguruago egiten dira, orduan, hori da kontua. Urban zientzia, begira, urban zientziako kasuan ere, eskerrak emateko beste kontua da, ez banaiz oker haiek gure bila joan zirelako hori proposatzen programaren bat edo zerbait egitea, urban zientzia izan zen oratu talka barruan egindako ekimen bat Donostiko hiriburu kulturalaren ospakizunetan 2016an eta geroago egin zirenak eta orokorrean zientzia publikoari hurbiltzeko ekimena izan zen. Ni gogoratzen du baita ere ekitaldi honi esker ezagutzen, ni gutxienez ezagutu nuen Tabakalera zentroa. Baita. Bi kasuetan, bigarren hau 2017koa Katalunia plazan egin zen, baina bi kasuetan Tabakaleratik gertu egiten zela. Bueno, eta Tabakaleran ere saiakeraren bat egin genuen zerbait grabatzen, baina hori esen ondo suertatu. Begira, pertsonaiak eta soinuaz aparte, baita ere bideo inedituak badauzkagu, hori baita ere beste gunen batean egingo dugu. Baina urban zientzian, egia esan da, esperientzia oso ona izan zen, Donostin egiten diren proiektu oso interesgarriak ezagutu genituen, eta ni oso gogoratzen dudana, oso positiboa da urban zientziatik, ja ez da egiten, baina oso ondo zegoen ekitaldi bat zen. Beste ekitaldiei buruz hitz egiten, por cierto, Tracking Bilbao buruz hitz egin behar dugu.
Tracking Bilbao, batetik kaostika elkarteak egiten duen ekitaldi bat da, ez da bakarra, beste gehiago egiten dituztere, adibidez kaostika film laburren txapelketa, eta eta egia esan da ere, gero urtean zehar, hainbat, gauzatxo txiki egiten dituzte. Tracking Bilbao hau dela laugarrena. Bai, hor jartzen du, justo. Hor jartzen du egia da. Laugarren Tracking Bilbao honetan parte hartzera gonbidatuak izan ginen podcast maratoi txiki bat egingo zela arratsalde batean. Hau izan zen Bilborroken sala txikian. Hor goian daukaten. Horatzen dut bai Bilborroken. Areto txiki horretan. Zeu baita izan zen lehenengo momentuan nik ezagutu nuena Bilborrok. Ba, izan leik ere. Gure bideak hor topatu ziren, baina egia esan da, bakar topatu ziren, gero urte batzuk eman genituen haien ekitaldia ikusiz, baina zer gehiago. Duela urte batzuk podcastaren txapelketa, duela 3 urte konkretuki, podcast txapelketa martxan jarri zuten, irabazi genuen podcast txapelketa hori gurpil beroak podcast mitikoarekin, jailda dagoena, eta hortik aurrera gure bideak berriz batu dira podcast txapelketarekin adibidez, baino baita adibidez ekitaldi honekin. Ekitaldi hau posible egiteko babesleak izan direlako eta gestio asko egin dituztelako eta laguntza asko izan dugulako haien partetik, eta benetan ni oso harronago kaostikarekin gauzak egiteaz, haiek ere, en fin, beti daudelako a favor de obra, dena ondo kaustikarekin, dena ondo. Beti eskertzeko den gauza batzen. Azkenean, ekoizpen lana, azkenean ez da gure lana, gu hemen gaude gauza esplikatzeko, gidoiak egiteko, eta ekoizpen horrelako tingladoak muntatzeko ez da erraza. Ez da erraza, eta adibidez, ez da kasu hau izan, Euskal Podeko kasua bai izan zen finantzaketa bilatzea, eta baita ere edukiak bilatzea, orduan hor elkarlan oso interesgarri sortu dugu, eta ni benetan, asko eskertzen diet, haiek gure erratiarengan eta gure proiektuarengan daukaten interesa, hori, 2000 urtetan gaude, 2017tik, begirazen bat urte pasa diren. Por cierto, 2017an, hau delitu baten argazkia da. 2017an gure lehenik bideo batzuk egin genituen YouTuberako eta bar, baino 2017an egin genuen gure lehenengo programa, edo programaren zati bat, YouTubeen jartzeko. YouTubeen koarena alde batetik zijoan eta bestetik programa. Horretan ere, tuviste buen ojo. Hau da, esan zen begira, hau podcastena egongo da YouTubeen egia. Webcam bat ekarri... Bueno, ez. Hau webcam batekin egin zen, ez da? Hau ez da webcam bat, hau da zure mugikorra, orduan zeneukan mugikorra, cinta amerikarrarekin leio batean pegatuta. Osea, un crimen de la humanidad. Gero ja, hemen daukagun gaizka agertu zenean Euskadi Digitalen, webcam bat jarri genuen orgoian, eta bar, eta Twitchean emititu. Eta gure bideo ekoizpen maila gora joan da. Baina ez ginen pioneroak izan, eta jadanik 2017 urtean irrati asko emititzen zuten bideoarekin, noiz behinka gutxienez. Noiz behinka, bai. Bueno, flipante da, por cierto, parentesi txiki bat, orain en la cadena SER, adibidez, egiten dute programa guztiak
100% bideoarekin. Osea, ni ez dut ulertzen, azkenean, hori irratsaio bat, hemen publikoarekin gaudenez, beste dinamika bat egiten nahi dugu, baina irratsaio bat normalean ez da bereziki telebisiboa, osea, hortik jendea dago mirando al techo, hori, ikusgarri ez diren gauzak egiten. Bai, baina naturaltasun hori baita ere uste dut jendeari gustoko duela, beitu, momentu pasatu esan dudana, freskagarri, ez dakit. Freskagarri bat gara, ez? Edateko. Bai, en fin. Baina freskura hortan baita ere dago, zuzaren bezala gauza kontatzea, edo zu esan modu normal batean, ez azkenean telebistan agertzen zara, makillajearekin, vestuarioekin, guk ez dugu ez makillaje, ez vestuario beitu nola agertzen garen, guk garena, eta hori baita ere uste dut dela interesgarria gen, ez ikusteko programa guztiak. Irratia da, eta irratia normalean irratsaioak entzutekoak dira, eta ez ikusteko hainbeste. Baina noizbenka baita ere daukazu kuriositatea, haber nola egiten dena, pizkat making of balitz bezala. Ja, baina zu esan duzu... Odo entre bambalinas, ez? Zu esan duzu noizbenka. Beti egitea orain dela la norma, osea, irrati guztiak gu baita, eta orokorrean podcast proiektu guztiak ja ez dira podcastak, ja dira bideo podcastak, eta guztia bideoarekin egin behar da, eta guztia ikusi behar da. Eta, en fin, kasu batzutan... Marketingaren biktimak gara, Iñigo. Merkatuaren biktimak gara. Video Kill the Radio Star, da izenburua. Honen izenburua bai da hori. Azkenean, irudimena baita ere horrekin galtzen da. Hau da, gure irratsaioa entzun da, eta uste dut baita ere, azken urteetan, ikusi dugu hor hiruaro daudela, hirugarrenean ja adibidez, sintonia bereziak gero eta gutxiago erabiltzen ditugu, eta bideoan gero eta errekurtso gehiago jartzen ditugu. Bueno, ni frasea aldatuko dizut, edo The Buglesi aldatuko diot, Video Help de Radio Star lagundu baiz, naiz hil baino gehiago, uste dut, zen azkenean Radio Star ez garela hil, oraindik. Ez gara transformatu gara, baina ez gaude hilda. Ez gara estar, baina bueno. Freskotasunaren hildoa hartuko dizut argazki honi buruz hitz egiteko. Durangoko azoka, 2017an baita, aurretik ere beste elkarrizketaren bat, edo beste konturen bat, eta geroago ere egin genituen gauzak Durangoko azokan, baino kasu honetan gure ideia marabillosoa izan zen, hor ikusten dituzuen 2 mikro eta 2 kasko hartzea, eta grabatzea nola ematen genituen bueltak hortik ikusten genuela. Baina hori zergatik bat daukada, badakizu Iñigo zergatik hori gertatu zen. Ez du gogoratzen. Ez duzu gogoratzen, mani bai gogoratzen dut. Gogoratzen dut zerekin eta nola grabatu zen hori, bere momentuan grabadora pizkat bereziago bat hartu nuela, eraman alzena nahiko erraz bateria handiarekin eta bar, baino, eta beste faktore bat izan zen urte horretan, ez genuela Bilbo iriakoekin hitz egin, cosas, barkaitazue, baina, bizkat, en plan punki de libreian ginen, hemen justu goian ikusten den mesanina horretan komunikabidentzako lekuak daude, baina, klaro, ez badugu eskatzen komunikabidentzako lekua, ez dago komunikabidentzako lekua, orduan, punkiarena egin genuen, hor bueltak ematen, hori izan arrazoia? Arrazoia... Ojo, sorpresa, Hau da bigarren urtea. Lehenengo urtean bai junginen Bilbo iriarekin, eta leku, zuk seinalatu duzun leku horretan, eta arazo nahiko larri izan genuen mai mezklarekin. Nasmai mezklarekin. Bai, maiarekin. Ez zuen oso perfecto funtzionatzen, uste dute retornoarekin geneukagun arazo bat, eta grabatzerakoan gure retornoa momentaneo izan behar da, gu pizka bat izateko ondo parte hartzeko edo ez zorabiatzeko batez ere. Hau da, zuk zure gauza bat esaten duzu A, eta momentu horretan zure belarriak ez badu entzuten A,
A ber, A, B, B. idiotizadorearen agertatzen bada, soramen bat da. Soramen bat da? Hemen gertatzen ari dena gure ekoa entzuten duguna, ondo, baino ja retardo gehiago badago, soratzeko bada. Horrelako arazo bat izan genuen, eta ni momentu enten, geuden hor, Durangoko azokan, ezin genuen Bilbora bueltatu, mai aldatu, ezer ez egin. Grabatzaile uste dut grabadora batekin, konpondu genuen, eta grabatu genuen el programa en limpio, por así decirlo. Eta gero enia musika jarri nituen baita. Guztia, postprodukzioari lan gehiago mon, osea, zein igori lan gehiago mon. Eta bigarren urtean hori ja ez gertatzeko esan nuen, zergatik ez du egiten hori aidea. Hau da, grabadora batekin, hor meolloan sartu, ez egin programa hor goian, oso ondo eta pizkat lasaiago, baina gauza gertatzen dira hor behan, eta egingo dugu formatu directo, en plan España directo, gogoratzen duzu programa hori nor sartzen diren con el micro en medio de la... Horrelako formatua, baina hori arrazoi bat zeukan, ez zegoen improvisatuta. Eta arrazoia hori izan zen? Hori izan zen. Begira, nire nago gogoratzen. Gutxienez horrela gogoratzen duen. En fin, dena den, ideia nahiko ona eta nahiko freskoa izan zen, hori egia da. Ez dugu berriz errepikatu. Egia da, gauzak behin eginda, hau urrengo urtean errepikatzea, ja ez dauka mamiarik, ez da. Ez. Orduan, hori. Eta gutxi gora bera, hor bukatzen da gure soramenen kontua, ja 2018a heldu zenean, 20 programa egitera pasatu genuen denboraldi bakoitzeko, eta gainera, egutegia egiterakoan batzutan ez dakigu noiz gertatuko diren ekitaldiak. Normalean, inoiz ez dakigu noiz gertatuko diren ekitaldiak. Apalankatu ginen pizka bat, uste dut, apalankatu ginen pizka gehiago, utxe genuen alde batera sintonia, gidoiak, sarrera bereziak, eta, bueno, noski turne hau bukatu zen, eta estudioan eseri, zu esan duzun bezala, bi astetan behin, kontatzen dugu gertatu dena, eta... Bideoa grabatu, txinpu pataban. Modu nahiko estruktura solido batekin. Egia da, sarean zehar ontur, argazki askoz gehiago daude, baina ez ditugu gehiago jarri, batez ere, luzeegi ez egiteko programa hau, baina sarean zehar ontur hori nahiko neketsua izan zen, batez ere niretzat, beramaten nuera baliabide tekniko guztiak, orduan, claro... Ni bakarrik ahotsa eraman behar nuen, orduan... La estrellita de la radio, hemen daukazu, en fin. Eta 2018tik aurrera ikusteko, zeri buruz hitz egin dugun, edo zer den nabarmena, pixkat ikuspuntua aldatu dugu, gure historiari buruz hitz egin ordez, gertatu denari buruz hitz egingo dugu pixkat gehiago. Adibidez, hau, flipantea da, hau da, Bitcoinaren kotizazioa urteetan zehar. Ikusten duzue, 2017aren bukaeran hor piko bat dagoela, eta ojo, analistek, adituek eta espertoek, 2018tik aurrera gertatu zena, pizkat beherakada izan zuela, deitu zioten, barkatu hemen terminoa dokadala, kriptonegua. Zute jarriko naiz. Ojo, kriptonegua hau izan zen, gero beste hau berdin zaigu. Osea, kriptonegua da beheraka txiki hau gertatu zenean. Hau ja izan zen... Kriptouda. Kripto superporrota. Ez, hemendik behera, kripto kastañazo. A ver. Honek ere izadatzen du baita... Grua bat ez daukago, ez? Algor bezala egiteko. Honek ere, nahiko argi usten du, batetik nola batzutan, en fin, teknologian gertatzen dena ez dela importantea, eta kasuenetan gainera, Bitcoinari sekulako zurrunbioa eman zioten urrengo txampona izango zela esan, ez eta bar, ez da hori izan, txampon espekulatibo bezala bai, baina, en fin, beste ezer ez da gertatu. Eta bidean, por cierto, Bitcoin, blockchainan oinarritzen den teknologia hori, behin baino gehiago, eta ni galdetu dut sekontxo den blockchain,
eta azalpena ez dut ulertu. Eta azalpena asko izan ditut azken urteetan, baina ez dut bat ere ez ulertu. Blockchain esan dezakegu teknologiaren elefante zuri bat gehiago dela, batzuetan agertzen dira hitz teknikoien askok errepikatzen dituztela hori dela etorkizuna, ez? Ogoratuko dugu zenbat alditan esan du, hau dela teknologiaren etorkizuna, eta luego, bueno, agian ez beste. Lo que yo te digo. 2019an, urteko argazkia ziurrenik hau izango dela, hau ez da alen bat, hau dirudi Mark Zuckerberg dela, Facebookeko fundatzailea. Ez da bere argazkio berena. Mark Zuckerberg azken urteetan, behin eta berriz izan da protagonista programan, beste gauza batzuen artean, bere momentuan 2013an WhatsApp erosi zuelako, gero Instagram ere erosi zuen, eta bere alboan horrelako monopolio bat sortu delako, edo berak sortu. Monopolio, baina talde garrantzitsu bat Amerikako estatu bat, eta munduan, teknologian, arlo horretan pertsonai aktore importante bat da, dela, bueno, gaur egun Meta bezala ezagutzen dugun enpresa. Bueno, horri buruz baita ere zerbait hitz egiteko daukagu. Dena den... Baina, guztio goratzen dugu Cambridge Analyticaren eskandaloa eta nola Amerikako estatu batuen kongresuan izan zuen sesio honetan. De hecho, sesio honetan joan zen Libra, Facebookeko kriptomoneta proiektua defendatzeko eta egin behar izan zituen erantzunak izan ziren 11 gairi buruz. En fin, Mark Zuckerberg hori, maiz agertzen den pertsonaia. 2020, gogoratzen duzu urte hori? 2020? Ez, bat ere, ez. 2020an, obviamente, pandemia gertatu zen, baina 2020an, kasu honetan, Nostradamus ez zinen zu izan, Nostradamus izan zen Mobile World Congress. Ikusten duzu data, ez? 24tik, 27ra, otsailean. Momentuan, bi aste aurretik, Mobile World Congressekoek esan zuten ekitaldi hau esela egingo, arrisku gehiegi zegoela, eta hemen gu biok, pilimili, piblas, los bocatxanklas, esan genuen, hau ez da inbesterako izango. ¿Qué he hecho? Fundido a negro. Fundido a negro. Potapón. COVID-19. Bai. Txinatarrak gauza askok sekite. Beti gauza asko dakite, baina kaso honetan gauzak sekite. Txinatarrak, eta klaro, txinatar industria guztia esan zuenean, olvidate de mi, Mobile World Congressa bertan bera utzi zen, ondo egingo zutela gero ikusiz, ez? Beitu, interesgarria da, irudi hau Mobile World Congressarekin eta pandemia, baina zergatik zen, eta pandemia eta gero ekitaldiak ja betirako ez direla berberak izango. Ez dira berdinak izan, bueno, ikusi behar dugu, adibidez, eiruari buruz, behin baino gehiagotan hitz egin dugula sarean zearen, eirua desagertu da, eta eiruaren formatua leku batean edo hainbat lekutan hiri berdinan aurkezpenak egiten eta bar, hori ja... Ez bakarrik, ez nigo goratzen dut, nola egiten genuen agenda urtearen hasieran Cesarekin, eta gero nola agertzen dira beste Google Lioren, eta Apple WWDC-ren, eta Facebook beste bat, eta Cebit, eta Eiru, eta... Ekitaldi asko jarraitzen dute. Egutegi osoa. Justo esan duzuna, ez dakit pasaren programan komentatu genuna, baina, bueno, pasaren programan gaizka zegoen. Komentatu duzuna, WWDC Applekoa garatzaileen aurkezpen hori, egiten dute bideo bat jarriz. Orduan, ez zait interesatzen. Niri interesatzen zitzaidan, bere momentuan Steve Jobs eta gero Tim Cook senatokoi batean agertzen zenean eta publikoaren erreakzioa zuzenean entzuten zenean. Bideo bat jartzea pelikula bat dela ordu tapikoa. Eta soka horietan, juten zen jendea, produktua gutxienez, edo prototipoa ikusi alzuen, frogatu, iruzkinak egin, zerbatik ez, bakarrik iruzkin ofiziala markak ematen dizun ezaugarriak eta hori oso polita, esan da. Orain, showroom horiek ere egiten dira, baina, klaro, bideoa ikusten duzu gela batean, eta gero showroom batera zoaz. Ez da berdina.
zuzenezko zera jendearen aurpegia ikusita asko sobeagoa da. 2021ean meta aipatu duzu, eta meta aparte, tximino hauek eta bueno, NFT deitzen den kontzeptu bat agertu zen, hauek, por cierto, NFT-ak dira, suposatzen dela, arte digitala, pertsonalizatua, unikoa dela. Picasso eta Van Gogh berriak. Bai, suposatzen zen Picasso eta Van Gogh berriak izango zirela, baina egia da ere, fitxategi digitalak izan da, hau, edozein pertsona kopiatu eta itxatzi aldu, arazoik gabe, eta bere balioa galdu da. Hau da, margo baten margo baten balioa da, margo hori fizikoki bat bakarra dela. Mundu digitalean ez dago bat bakarra, inoiz. Orduan, eta gainera, NFT-en zera hau kriptotxamponekin hasi zen, blockchainarekin, inkompresible. Eta urte honetan ere, Facebook aldatu zuen bere izena meta deitzeko metaversoaren kontzeptua sartuz. Bai, zeren kontatu duzu Facebook erosi zuela WhatsApp, erosi zuela Instagram, bai, erosi zuen baita ere Oculus. Korrekto. Eta urte honetan jakin genuen 10 urte, ez 10, baina bueno, ia 10 urte eta gero, ze kontre egingo zuen Oculusekin. Bueno, Oculusekin Apple bere Vision Proekin bezala ez du asko egin, baina hori gerorako utziko dugu. 2022an, pertsonai garrantzitsuena Elon Musk izan zen. Elon Musk, orain guztiok ezagutzen dugun Elon Musk hemen hasi zen. Hau da, momentu horretan arte tipo erdi polemikoa zen, baina bueno, sin más. Baina sartu zenean, kual elefanten gatxarreria, Twitter erosteko, eta gainera bide batekin edo lavabo batekin agertu zen hortik Twitter garbitzeko. En fin, momentu honetan pertsona askok esan zuten Tururu Manuel mastodonera goaz, baina eskenean mastodon ez da Blue Sky hortik doa baita ere WhatsAppekin erosterakoan Mark Zuckerberg guztiok esan zuten a Telegram eta bueno. Egia da Twitterrek bere momentuan zeukan monopolioa pizkat behera joan dela, baina egia da ere esterkolero bat izan da ere, como cerdos en la cochiguera todos. Osea, hor gaude guztiok. Bai, horrela da. 2022an, beste alde pizkat positibo, kakotxen artean, bere gauza oso txarrak daukalako ere, bapatean, azaroan, ChatGPT agertu zen, inork ez genekien zer zen hau, baina bapatean ordenagailu bati gauzak jarrita, erantzun super oso ondo idatzitak egiten zituen. Zuzenak edo kerrak, hori beste gauza bat da, baina super ondo idatzitak bai. Eta horrekin guztiok ipurdia galdu genuen, momentu honetan arte. Adimen artifiziala ja hasi zen agertzen teknologiari buruz hitz egiten zen leku guztietan. Gaur egun mierdolo bat zara, baina adimen artifiziala daukazu, bueno, hitz egin dezakegu, baina ez zait interesatzen ez badokazua adimen artifiziala. Metaversoari buruz eta gauza errealitate virtualari buruz hitz egiten, ja duela urte asko 2023an jarri dugu virtuala eta handiagotua, baina bueno, batez ere guztia uste dut jartzen dugula. Bale, betaurrekoekin. Apple Vision Pro horiek, hori, 2023an kaleratu ziren, baina egia esan da, urte batzuk daramatzagu honi buruz hitz egiten, ja pizka gutxiago, baina uste dut zera 2015etik gutxi gora bera, gaizka barkatu, Borja dau, eske gaizka justu hor daukat kamera bean eta nazten naiz. Borja, hasi zen 2015ean esaten, errealitate virtuala etorkizun esango da. Etorkizunean gaude, 10 urte geroago, Borja.
las respuestas, las explicaciones, zer. Etorkizuna, baina oraindik ez dena gertatu. Ez dena heldu etorkizuna. 10 urte gehiago emango diogu teknologia honi edo zer. Bai, zu, a ber, zer gertatzen den. Madre mía del señor. Momentu batean edo bestean. Horreako urte gehiago ere eman beharko diogu mugikor tolesgarriei. Egia esan da, lehenengoak agertu zirelako 2019an, ez ziren Samsungekoak izan, FlexPace deitzen zen enpresa bat, CES batean 2019an agertu zen kontzeptu horrekin, baita ere, kasu honetan, Borja Nostradamusekoa egin zuen esan ez begira, CES-ean interesgarriena hau izan da. Eta egia da, CES horretan interesgarriena mugikor tolesgarri hori izan zen. Hortik, masako produktu bat egitera, bide asko geratzen da, baina egia da ere 2024an kontzeptu horrelako berriak agertu direla eta batez ere gama erdiko enpresak sartu direla mugikor tolesgarriak egitera. Batzuk pentsatzen zuten izango zela Apple iPhonea aurkeztu zuen bezala, guztiak atzetik jun zirela urte pare batean, ja inork ez zuen nahi guztiz pantalla taktil zeukan mugikorra, eta kaso honetan ez da inbesterako izan, agian teknologia orain garestiagoa dela ez etortzeko zuk esan duzun bezala, txiki eta erdiko mailan. En fin, egia esan da, mugikorraren kontzeptua eta smartphonearen kontzeptua, eta hau Appleri bere kreditua eman behar diogu, 2017tik ona ez da hainbeste aldatu. Hau da, katxarro bat, pantalla erdiarekin, taktil, eta kamerarekin, eta gutxi gehiago, beste hau sartu dira, baina iPhonearen kontzeptua, azkenean izan zen, adibidez BlackBerryaren kontra irabazi zuena, BlackBerrya teklatu fisikoa zeukala, eta, bueno, ez zuen irabazi, por lo que sea. Por lo que sea. Eta 2025era heldu gara, urte honetara, gauden urtera heldu gara, eta esango nuke urtearen protagonista tipo hau izan dela. Javier Tebas, ligaren presidentea. Gutxienez hemen Espainian, Espainiatik kanpoa agian ez daki inor pertsona hau nor den, eta esplikatzeko tampoko... Ez du bere fama eta bere poterea, berak pentsatzen duen daukan poterea ez du hainbesterako eman, baino alde batetik esaldea hori da, lau frikien horriak direla, berak blokeatzen dituena ligako partidak gertatzen direnean, bai, lau frikien RedSys ordainketa plataforma edo Steam, lau frikien kontua, bai. Baino bestetik, hemen 2025an eta ikusi ditugun gauza guzti hauek ikusita, resulta que interneteko sarbidea Espainian gaur egun arriskuan dago beste batzuen artean eta beste kontu batzuen artean, baita ere epaitegiak bere kontua daukalako, baina tipo hau epaitegiak emanda potere gehiagizkoa, nik uste gehiagizkoa daukala, webguneak blokeatzeko. Ni beti defendatu dut Tebas edo Tebasen lekua okupatzen duen persona ez dela maltzurra. Hau da, berak eskatzen duena legitimoa da, legezkoa, bidezkoa da. Arazoa non dago, ez berak eskatzen duena, baizik eta frente al vicio de pedir... Ez da la virtud de no dar. Hau da, epaitegiak ze botere edo administrazioak ze botere ematen dion eta ze ondorioak ekartzen dituen. Baina, berak eskatzen duena, guztiok eskatuko genukeen gure eskubidea defendatzeko dela. Bai, baina, bueno, gira da ere, pertsonai bat eta gainera aztertu dugu... Esaten duena edo ez esaten duena, bueno, vale, polemika eta nahi duzuna, baina beraz neurria, nire uste jartzen badugu hor, atzamarra hor seinalatzeko Tebasi, ez dela protagonista nagusia. Eta bera geroa agertu titularrak emoten. Eta bera ere protagonista bezala jarri da, uste dut atzean dagoen beste guztia besteko, liga besteko. Berak egiten du bere pertsonaia. Honi buruz dena den
asko hitz egin dugu azken denboraldi honetan, baina bueno, bera edo berak egiten duena edo berak representatzen duena dena den, aurtengo protagonista izan da. Eta, bueno, errepaso hau bukatu baino lehen, zure iritzia galdetuko dizut, Borja, ze iruditu zaizu lehenengo birpasoa eta bigarren, azken 400 programa hauek. Bueno, ni nahiko gustora nago, uste dut hainbat alditan esan dudala oso gustora nago programa hau egiten, egia esan da ez daukala inbeste denbora eta uste dut nire leku berdinean zaudela, hori baita ere ikusten da. Claro, 2018an gertatzen den eskaloi hori baita ere izan zen, por cierto, detalle muy simple, ni baita ere lan merkatuan sartu nintzelako. Osa, ni lan egiten hasi nintzen 2018an. Ke kasualidad! Familia merkatuan. Familia merkatuan, bai. En fin, merkatu askotan gaude, baino dena den, uste dut, hori, estabilizazio puntu horretara helduta lortu dugula zerean zehar egitea gu nahi dugun bezala, eta eduki nahiko interesgarri bat egitea, teknologiari buruz hitz egin da, edo batzutan beste gauza batzuei buruz hitz egin da, teknologia eskusa jarriz, baina, bueno, gai interesgarriak tratatuz eta modu interesgarrian eginda. Uste dut, berri hona gu mantentzen dugula eztabaida egiteko freskotasun hori. Hau da, berdin da zenbat berri izan da, programa batean ez bat, 2, 3, 5, 10, batzutan esaten dugu, zenbat berri daude aste honetan, ez daukagu 3 baino gehiago, nola jarriko dugu ordu bateko programa bat 3 berriekin, eta egiten dugu. Ezkenean, eztabaidarekin eta freskotasun horrekin aurrera ematen dugu eduki hau. Eta gainera, por tirarnos más flores, eztabaida lasaiarekin. Hau da, eta ikusten da irratian eta telebistan gehiago, baina irratian ere batzutan sortzen direla horrelako eztabaida sutsuak desagradableak direla, ez direla. Gubiok hitz egiten dugu, edo gaizka zure ordezkoa egiten duenean hitz egiten dugu, baina modu lasaian jendeari hori pixka transmititzeko zebi buruz dijoan gauza. Bukatu baino lehen, por cierto, gaizka mikrofono bat dauka, gaizka zerbait esan nahi duzu? Bueno, programan zehar aipatu nahi nituen hainbet gauza, baina egia da gaiaz pasatu gerala, baina bai... Bueno, eskualtxa eta... Baina egia da Borjak esan dagoenaren inguruan, como que momentu baten oso identifikatuta sentitu naz, porque esan dozu, nola ingo dugu ordu beteko programa bet 3 berriekaz, baina eski hori da pentsamendu errekurrentea. Bai zarean, bai gaming roomen gainera programak izan nahi dire sordu terdikoak. Eta batzutan ez dau puta hostiarik bez, osea, tal cual. Eta enredandon baita ere gertatzen da. Azkenean, berrien atzean doazten programak beti horrelakoak. Eta gainera zuek 10 denboraldi dara matzazuela eta geuk 6 soilik. 15. 15. Nola pasatu diren 15 urte, no entien. En fin, ikusi dozu zeure argazkia, nola da posible inigo urte batetik beste batera gazteago egotea. Hori azaldu barko doztazu. Bai. Ze Garnier krema botatzen dezun. Ezer, baina, bueno, bai, bizpairu argazki horietan ni bapatean gaztearagoa noa, eta bapatean zaharreragoa, berriz gazteragoa, en fin, ez dute segurertzen. Onaino gure historiaren eta azken 15 urte hauen birpasoa. Programa bukatzeko momentua, eskerrak emateko momentua da, eta esker asko dauzkagu kasu honetan, batetik Borja Arbosari nirekin egoteagatik azken 12 urtetan teknologiari buruz hitz egiten. Por cierto, Borja, ez dizut galdera egin, pare las rotatibas, ez dizut galdera egin. Betiko galdera. Betiko galdera, denboraldi guztien galdera. Gaizka zerbait esan. Borja, jarraituko dezurrengo denboraldia. Non sinatu behar du kontratua, hemen dago kontratua sinatzeko. Hor daukazu kontratua. Sinatuko dut hemen kontratua.
Kontratua sinatuta dago, txalo bero bat. Oso ondo. Eskerrik asko benetan, Borja, azken denboraldietan, gauza asko egin ditugulako, oso interesgarriak egon direlako, eta zure papera ezinbestekoa izan delako programa hau aurrera emateko. Eskerrik asko Inigo eta inkusle entzule guztioi hurrengo denboraldirarte. Eskerrak baita ere, itxoin, txaro egiteko denbora izango duzu. Eskerrak baita ere, perreran hemen programa hau egiteko posible egin duten pertsonei, koordinazioan Irati, soinuan Leta, Mikel eta Jon bideoan, eta baita ere Kaustikaren partetik Inigo Portillo bere laguntza laguntza izan duguna, Euskoneten partetik ekoizpenean Mikel Carmona eta Gidoi laguntzailean Gaizka. Eta eskerrak baita ere zuei programa honi etortzeagatik eta gurekin birpaso hau partekatzeagatik. Iraian izango da gure hurrengo programa, irailaren erdian, eta hori heltzen den arte. Uda disfrutatu, merezi dugula, guztiok uda disfrutatzea, eta espero zaituztegu hurrengo denboraldian. Eskerrik asko, agur!